San Pedro eguna ospatu dute asteburunetan eskualdeko hainbat herri eta auzotan. Bermeon udalbatxak arrantzaleen kofradiako presidentea eta zuzendari batzordea agurtu ondoren ohikoa den San Pedroren prozesioari ekin diote aldesarretik eta portutik. Mundakaren kasuan, Mabietako mesaren ostean prozesioa egin dute ere eta ohorezkoa aurreskua eskaini diote santuari plazan. Horrez gain, sardinak jateko aukera izan dute bertaratutakoek eta pilota partiduak, dantzaldiak, jolasak eta rock kontzertuak borobildu dute asteburua Mundakan. Gernika Lumoren kasuan, Lumo auzoan hain zuzen ere, mesak, briska, mus eta tute txapelketak, jolasak, dantzak, idiprobak, tortille eta marmitako txapelketak, musika, bertsolariak, txokolatada eta herri baskaria osotu dute asteburu honetako San Pedro jaietako agenda.